Carlos Borroikoaren abdikazioa, frankismotik eratorritako eredu politiko instituzionalaren krisi sakonean beste urrats bat gehiago izan da. Gaur da eguna, noiz Franco kutsitako lotuta eta ondo lotutako estatu ereduak demokrazia esa, herrien ukazioa eta diktadura frankistarekiko austura demokratiko esa ordezkatzen ditu. Sorionez, azken urte hauetan gero eta mobilizazio jendetzuek argi utzi dute aipatutako eredu politiko hau ez dela gai izan Espainiako estatuaren menpeko herrien zein estatu herritarren aldarrikapen demokratikoa geldiarazteko. Atzeraezinezko prozesuak ari dira eraikitzen. Herriak, herritarrak eta eskubide demokratikoak protagonista diren prozesuak hain zuzen ere. Bitartean, eredu politiko instituzional honen krisiaren adierazlea argia da, PP eta PSOEk eta ordezkatu duten birpartidismoaren zilegitasun eta sinesgarritasun krisia. Testuinguru horretan, eman da Juan Carlos Borboikoaren abdikazioa. Eta abdikazioaren aurrean, benetako austura demokratikoa emateko unea da. Herrien eta herritarren eskubidea gauzatu alizateko. Horren aurrean, EH Bildu, Podemos aldugu, Ezkeran Hitza, Ekuo eta Ezker Batua talde politikoak batu gara kalean dagoen eztabaida, hau da monarkia kanpora, estatuaren demokratizazioa eta erabakitzeko eskubidearen onarpena, Bilboko udalbatzarrera eramateko osoko bilkurak bere jarrera adierazi desan. Eta lortu nahi dugun akordioa bi puntu honetan datza. Bilboko udal osoko bilkurak erregimen errepublikar baten aldeko autua egiten du, zeinetan estatu burua herritarren borondatez aukeratuko duen den. Bilboko udal osoko bilkura prozesu konstituziogile bat eratzeko deia luzatzen du. Aipatutako prozesuak izaera demokratikoa eta parte hartzailea izan beharko du. Herritarrek hitza izan beharko dute hasieratik bukaeraraino eta gutxienez herriek duten erabakitzeko eskubidea aitortu zein erabakitakoa errespetatzeko bermeak izan beharko ditu.